Gaur, gaztetxeragoaz. Gasteizkora, 25. urteurrena ospatzeko egin duten bertso saiora. Bertsoen aitzakian, kuskusian jardun gara gainera. Gasteizko gaztetxean gaude, hemen daukagun etxea, orain dela 25 urte okupatu zen, eta gure urte mugako ekintzen artean gaurko bertso saioa dago. Etxea okupatu zen 1988an, orduan Euskal Herriak gaur egun bezala, antzeko egoera baten biziz egon, krisi garaian, gazteriaren artean langabezi tasa 50% ingurukoa zen, eta orduan antolatu zen gazte talde batek etxe hau okupatzea erabaki zuen, proiektu ezberdinak aurrera eman ahal izateko. Gure etxea! Gaztetxea! Gaztetxea! 1988ko apirilaren 28an gaude. Zuek 3 gazte zarete. Gasteizko 3 gazte. Eta hainbat gazterekin batera, hor elkartu zarete, Faroloian. Hor elkartu zarete, eta pixkanaka, 300 gazteok pasatuzte, apezpikuaren lorazainaren etxea zen honetara, etxe huts honetara. Eta aldapan gora, hauxe da zuen elkarrizketa. Adidas zarrak ta eskorbuto, ta biturian perfecto, beitu etxe hori hartza pezpikun, lorazainaren menpeko, peta hau piztu, ta pentsatu dut, etxe hutsa probetzatzeko, zeonadan zure burua binaspre, ate hori botatzeko. Ai gure Fredi, txiste horrekin, 4 hilabete inguru, izketan hasi egin nintzen ta ala nahi nion lagundu. Asko erretzen dugu bai Fredi, burua erabiltzen dugu, baina ulertu ote zuen ondo orainen nago seguru. Ekipo ona hartu ote dudan, dudadet nere partetik. Pareja honek ez du itxurik kabitzeko ere atetik. Batek ideiak ipintzen ditu, besteak burua aurretik. Zuek zoazte eta eskuak gero jarriko ditut ni. Benga Bina Espres hori okupatu, ez gara paizen menpeko. Leku bat behar dut urrengo 3, astez gauak pasatzeko. Zu Gipuzkoana mistika hori, zutzat gaztetxea ederto, zure poema baskongadoen tailertxu bat egiteko. Bai Maialen norbait behar da, beti barra barnerako, gurekin behintzat negozioa, bermatua dagolako. Ta apaisari izorratzea, Fredik gustoko du asko, ez zaiozue inori esan
bere osaba delako. Zeinen idea brillanteak ta, zenolako begirada. Zu gaztetxean galtzea ere, pena izan leike ara. Binas preguazen garbitzera ta, teoriak bazterlagan, lorazainaren etxeko lurra goldatu egin behar da. Nire osaba, abade hori, bina espres etzazu aipa. Sekretuak dira gure etxean, kasi dozenan 11. Apaiza dugu nire osaba, ta hartzapez pikuaita. Erentzi gisa hartu behar dut, naiz eta ez izan naita. Saio hasi aurretik, Julen Ormaetxeak eta Leire Martínez de Marigortak gaztetxea goita beherak utzi digute, tabernatik hasita. Hau da taberna, gure finantziatzeko, autogestionatzeko modua. Modu nagusia. Bere kontrolzainekin. Badute denda ez den denda bat ere. Ona, edonork ekarri dezake nahi duena, erabiltzen ez dituen gauzak, bai arropa edo bai liburuak, eta behar duena eraman. Goiko pisuan, gela gehiago. Rokodromoa eta bilerako gelak. Euskaltegia ere bai. Urte askoan ari baitira euskara irakasten doan gainera Gasteizko gaztetxea. Goiko ganbaran egon lekua. Gasteizko teilatuen ikuspegi eta guzti. Mugimendu asko nabari da gaur gaztetxea. Baina hala izaten ote da egunero, biltzen alda jendea. Bai, denetariko jendea pasatzen da hemendik, astero jende pilo bat, eta bueno, duela gutxi beste belaunaldi berri bat sartu da asanbladan, eta hortan gabil. Belaunaldien arteko hartu emana oso polita da ere. Bueno, ikusten da, hemen ere publiko artean ere, belaunaldi askotako, desberdinetako jendea dagoela, eta zuek ere, gaztetxearekin oso lotuta dauden 2 pertsona zarete, baina adinean tarte nahiko handia daukazue. Gaztetxea baino gazteagoa zara zu Jone, eta zu gaztetxea baino asko zarragoa. Biak, batez ere Jone da ari da orain lanean gaztetxean, baina, veteranoak ere muturra sartzen du askotan. Eta, zuen arteko harremana nahiko tensua da, egia esan. Belaunaldien arteko elkarrezin ulertze hori hor dago zuen artean. Zuk bataitak kontatzen dizkiozu Joneri, Joneren inesperientzia, esperientzia ezak apur bat zutu egiten zaituzu. Hasiko da zuen arteko elkarrezketa pixka bat tensio horrekin. Eta ez dakit nola, bertsoz bertso, tensio hori lehundu egin behar da eta bukatu behar dozue lagun eta bare. Bai? Zuen bota guaieta gabana hoiekin gaztetxera zatozte pailazo arlekin ezer jakin nahi ez da lengo zarrekin ta orain arresiak egite haiekin lehen egiten genitun kokodriloekin lehen egiten genitun kokodriloekin. Zaude ezin onartuz, zarra zaitugula, hemen guri kontatzen 1000 pelikula, bizkarrera egiten dizugu maiz burla.
zure zizena esaldiak asteko formula, jakin gure garaian deitzen dizugula. Jakin gure garaian deitzen dizugula. Ara ze graziosita, graziosa zearo, beitu apirilean, igual 20 grado, lengo apiriletan, zerotik berago, eta rock radikala, zikatrizen klaro, orain pop radikala besterik ez dago. Orain pop radikala besterik ez dago. Pop radikalarenak ez dirain larriak, bertan uzten dituzte gogoz eztarriak, ospakizunerako prestatzen neurriak, kontzertuetarako zure aldarriak, deiditzagun kortatutan egu gorriak, deiditzagun kortatutan egu gorriak. Ez genuen edaten zuritota urik, ez genuen oraingo formaltxo itxurik, dena degradatuta, ja ez daukat dudik, begiratu binaspre, lengoko modurik, orain ja ez da jaiotzen olako bururik. Orain ja ez da jaiotzen olako bururik. Buruek ja ez dute horren beste pixu, eta apezpikuak ez daude hain izu, baina bertso munduan tipo bat da maisu, saiorako Jon Maia deidezagun aizu, zure garaikoa da gustatuko zaizu, zure garaikoa da gustatuko zaizu. Bueno, hobetzen goaz, ari eta ari, ekitaldiak dira, gaur ere ugari, antzerki zein musika, orain bersolari, ez utzi konsagratzen, soilik Jon Maiari, eman aukeratxo bat Jone Uriari, eman aukeratxo bat Jone Uriari. Gasteizen liburu berria besapean duela azaldu zaigu Fredi Paia jauna. Lan benetan interesgarria. Eta DVD-a ere badakar, berak eman dizkigu azalpenak. Arek esan joan moduen, nire liburuaz berba egitera etorri nok. Uribekostako bertsolaritza 1900-1980 lan zume bat, 80ko hamarkadan hasi izan gure bertso eskolako jendeak grabazio batzuk egiten,
da horko materialakaz eta gero Labairu Gaztegian laguntzagaz eta udalen diru laguntzagaz abiatu gendun proiektu baten bidez, hainbat elkarrizketa barri egin dugu, jendearen memoriak arakatu, gure inguruan zebiltzan bertsolarien gaineko datuak batu, Republika Garaiko herrietako txapelketak eta koplari batzuekaz egin dugu topo. Hauek babatan egite deben eta kopletan, 8 txikia ere birrima eta birrima, egiten deben Maritxu Norazoaz bersoan moduen, da liburua da eta DVD-a bebai eta gauza interesgarri pilo bat gure dagoenantzako. Eta hemendik animatu bertsozale guztiak euren inguruko zarrei galderaren batzuk egitera, ze gauza interesgarriak ateratzen dira honen modukoak. Eta sexuaren kalitatea hitz egingo dugu. Izan ere, zuretzat, Unai, sexurik onena bikotean sortzen da. Bi personaren artean. Intimidade horretan. Zuretzat gauza interesantea jartzen da, bi persona baino gehiago daudenean. Bitik gora, libre. Maialen, zure ustez, aldiz, sexurik onena, bakarka lortzen da. Nik plazeraren goren bezala, aizue bikotea daukat. Eske informatikoa naizta, dena da zero edo bat. Baniretzako sexo hauna da, gurutzatzen den unean. Zer heltzen duzun eta zerk heltzen zaitun ez dakizunean. Neri beste bat aguantatzeko bukatu zait pazientzia. Honen autodeterminatzea eta independentzia. Alboko honek dio bedala, izan 3 ta igual 4. Zenbat garen ez jakite horrek odolkitu egiten nau. Nere ustetan zure barruan bakardadea daukazu. Anexionatu nahiean dagon Trebiñotxo bat zerazu. Nere buruak nahikoa ametseiten baitu seguraski. Nik nahi badet 2 izaten gera eta nahi badet 17. Nik ulertzen dut berak beretzat bakarrik eragitea. Umetan ere etzun pasatzen gusanitos paketea. Eta nien naiz inoiz nekatzen, multitudean erdira. Eurak ez dira nitaz oroitzen, bai oroituko dira. Bani berri zen ere buruaz, alaukeratuta nahita. Sosteniblea, berdea eta reziklagarria baita. Azken batean onena beti, bakoitzak duen mota da. Posten naiz zuek ezagutzeaz, banoa misiotara. Bani zurekin noa baruntz,
Uzten ditut gaurko markak, ezin dut eutxi ezkerta eskubila bi persona badauzkat. Zuk ezin dezu banik eutxiko diot bainekaren horri. Zuek misiota bazoazte